Eskerrik asko, egunon guztioi. Bueno, nire adokit, ondo entzoten da? Bai, nire adokit gaur gure oso aurkezpen estrategikoena, teorikoena. Gero beste intervenzioetan gauzak zehaztuko dira apur bat eta hurbilduko dira eguneko kontuetara. Baina, bueno, goazen aurrera. Lan harremanak eta garapen ekonomikoa. Bi kontzeptu horien arteko lotura hitz egin nahi dugu apur bat, ez? Argi dago, lan harremanak garapen ekonomikoaren funtsezko oinarritako bat direla. Hori ez da zalantzetan jartzen, hori jende guztiak onartzen dago, ideologia mota guztiek, ez? Kontua da, kontzeptu horiek baliestatzeko orduan oso ikuspegi ezberdinak erabiltzen direla. Ohiko ikuspegitik lan harremanak funtsezkoak dira garapen ekonomikorako zein zentzuan, lan kosteak kontrolpean baliogarriak diren neurrian. Hori argi eta garbi esan da. Lan kosteak kontrolpean mantentzeko tresna gisa. Zergatik, horrela, inbertsioa eta garapena elikatzen duen irabazi tasa ahalbideratzen dalako. Hau da, lan kosteak murritzen badire, irabazi tasa handitzen da, eta irabazi tasa handitzen da neurrian, hobe ekonomiarako. Eta hori da oro har onartuta analisi ekonomiko gehienetan eta ikuspegi neoklasiko eta neokeynesianoen funtsezko oinarria da bai. Enpresarien irabazi tasa garapen ekonomikoaren giltzarritzat hartzen da. Enpresen irabaziak gero eta handiagoak, gero eta handiagoa izango da garapenerako gaitasuna. Guk uste dugu horrezatik oinarri hori zalantzetan jartzea da garrantzitsuena. Lan harremanak, beraz, lan harremanen azterketa ekonomikoa, kultura ekonomiko berri baten txertatu behar da. Garapen ekonomikoaren azterketa gure ikuspegitik objektiboa behar dugula, eta azken hamarkadetako ohiko azterketa horiek gaindituz. Irabazi tasa handiagoak, hemen esaten dugun moduan, garapen ekonomikoarekin derrigor bat etortzen direla ez dala egia, gure ustez. Irabazien jatorria eta esleipena. Zer egiten den irabaziekin hartu behar da kontutan azterketa makroekonomiko horiek egiteko orduan. Garapen ekonomikoan lan harremanek duten eraginaren aldetik, beraz, bi eragin hauek ezberdindu behar ditugu. Alde batetik, irabazi tasan berez duten eragina, argi eta garbi, baina baita ere, enpresen irabazien jatorrian eta esleipenean duten eragina. Sindikatuen helburuak irabazi tasa murriztera bugatzen badira, haien jardueraren ondorioa, tasa hori murriztea izatearen pertzepzioa errazten dute, pertzepzio soziala. Eta beraz, garapen ekonomikorako arazo bat bezala, ikustea edo izatearen arazo bat, izatearen pertzepzio hori errazten dute bai. Distinguru horretan, sindikatuen zeregina ekonomiarentzat, onuragarritzat hartzen da, oso aldarrikatzailea, oso reivindikatiboa ez da neurrian. Eta ekonomiarentzat kaltegarritzat jotzen da, aldarrikatzailea den neurrian. Honen atzean zer dugu, arazo funtsezko moduan, gai ekonomikoak eta gai sozialen artetan daukagun banaketa. Gehiegizko banaketa. Zentzu honetan, sindikatuen eragina, sindikatuen lana positibo da ikuspegi sozial batetik, baina negatiboa ikuspegi ekonomikotik. Eta hori da, sozialki oso sustraituta dagoen konzepzio bat. Eta hori da, zuzen, zalantzetan eta jarri nahi duguna. Hala ere, irabazi tasa handiak ez dira ekonomiarentzat onuragarriak, maila kontzeptualean lehenago kosteak gehiegi murriztuz lortzen badira, epe ertain eta luzeko jardura produktiboaren etorkizunerako beharrezkoak direnak. Beharrezkoak diren kosteak gehiegi murrizten badire, hori garapen ekonomikorako txarra da, naiz eta irabazi tasarentzat ona izan. Eta alderantziz, irabazi tasa horiek ez badira bideratzen behar den moduan inbertsio produktibora, prestakuntzara edo teknologiara, irabazi tasak ez dira zergatik positiboak izan behar da, edo kaltegarriak izan daitezke garapen ekonomikorako. Kontzeptu bi horiek gure ustez klabeak dire
guztiz interpretazio ezberdin bat egiteko lan harremanei buruz. Beraz, lan kosten murrizpena edo kontentzioa negatiboa da garapen ekonomikorako kosten murrizpenean oinarritutako irabazi errazen kultura sortarazten badu enpresariengan. Hori oso importantea da. Enpresariek ikusten badabe, lan kosteak murriztuta oso erraza dela etekinak lortzea, ez dabe beste esfortzurik egingo teknologian inbertitzeko, prestakuntzan inbertitzeko, eta bar. Eta hori lan erreforman oso gauza nabaria izan da. Zer gertatzen da, batzutan, batez be kontestu instituzionala laguntzen badu, lan kosteak murriztea egun bateko kontua izan daiteke. Sindikatuak ez badabese esaten edo onartzen badabe izan daiteke egun bateko kontua. Etekinak handiagotzea teknologiarekin edo prestakuntzarekin edo inbertsioekin epe luzeko kontua da, inkognita asko dago zatzean, zertarako jarriko du burua horri guztien atzetik, epe motxera horren erraza bada irabazi tasa bardinak lortzea, bakarrik soldatak murrizten edo soldatak kontenitzen. Alderantziz, esaten ari gara, eta askorentzat igual eregia bat izango da, baina lan kosteak gorantz tenkatzea, garapen ekonomikorako positibotzat jo behar da. Horren ondorioz, inbertsioa, prestakuntza eta teknologia irabazi tasa mantendu ahal izateko ezinbestekoak izatearen konsientzia enpresariengan sortarazten badu. Justo kontrakoa. Lan kosteak neurri batean tenkatuta, enpresariak badaki, etekinak lortzeko, ez da lanaikoa lan kosteak maila baju baten mantentzia. Esfortzu bereziak behar dituela garapen ekonomikoako. Hora, enpresa indartzeko, inbertitzeko, gehiago inbertitzeko, edo teknologian, edo prestakuntzan, eta bar. Kontzeptu hori kokatzeko betiko aldarrikapen sindikalaren kontzeptuan. Aldarrikapen sindikala eta garapen ekonomikoak, hor batez be, ikusten dugu, tradizionalki, formalki gutxienez, formalki soldatan eta lan baldintzetan oinarritu dela, geu planteatzen dugu, naiz eta praktikan bebai, kontzeptu hauek horregon, baina planteatzen dugu modu argiagoan eta nabariagoan eta zuzenagoan banatutako irabaziak, prestakuntzan egiten diren esfortzuak, inbertsioan egiten diren esfortzuak, eta teknologian egiten diren esfortzuak sartu behar dira. Kontzeptu hauek praktikan sartzen dira, neurri baten zein bestean negoziazioan. Negoziazio guztietan, lan harremanak negoziatzeko orduan, modu baten zein bestean kontuta hartzen da, zein da enpresaren egoera, zein entzuk dira enpresaren beharrak inbertitzeko ala ez, ze gaitasunen dituen enpresak gauza bat edo beste bat egiteko. Baina, hemengo planteamentoa da, nolabait, kontzeptu guzti horiek formalizatu eta beste maila batera pasatu. Beti ere ikuspegi estrategiko horretatik. Zer gertatzen da ikuspegi honetatik Euskal Herrian lan kosteak eta garapen ekonomikoaren kontzeptua lotzeko orduan? Etengabeko lelo batzuen arabera mugitzen ari gara. Gure lan kosteak altuenak dira. Behin eta berriz, igual azken hilabeteotan horrenbeste zeia izera gaia eztabaidatzen. Baina, igual ibili gara, 20 urtetan, mezu horiek entzuten etengabe komunikabideetan. Gure lan kostuak altuenak dira. Altuenak nun, Espainiako estatuan. Eta beste lero bat. Espainiaren bataz bestekoa, baino, 20 altuagoak dire gure lan kosteak. Eta hori enpresentzat jasan gaitzatzen. Gure sindikatuak gogorregiak dira. Eta sindikatuen estrategiak kalte handia egiten dio gure ekonomiari. Zer da egia eta zer ez guzti honetan? Hori da gai funtsesko bat. Argi dago, gure sindikatuak, beste sindikatuekin konparatuta nahi duzuen, reivindikatiboago direla, aldarrikatzaileagoak. Baina baita ere serioagoak. Hori bebai kontuta hartu behar du. Gure lan kosteak handiagoak dira. Hori be, egia da. Kontua da, handiagoak dire, baina handiegiak, ze kontzeptu oso diferenteak dira. Beste referentzia batzuk erabili daitezke, baina nik uste simplena eta nabariena hauze dela. Konpartzea lan kosteak eta produktibitatea
Euskal Herrian eta Espainian zelan dauden. Orduan, hor ikusten dugu, erkidego autonomo eta Nafarroaren datuak ikusita, 100% da Espainiaren referentzia, kolore biziekin dago eginda naita, ondo ezberdintzeko 3 esparruak, eza? Erkidego autonomoa, Nafarroa eta Espainia. Espainiaren referentzia 100%, hor ikusten dugu, Nafarroan lankosteak egia da, Espainiakoak baino altuago direla, ez horren beste, 9%, baina produkzio per capita 100 da, edo 123 altuagoa. Eta erkidego autonomoan egia da, lankostea handiagoa dela, orduko lankostea, 122, baina produkzio per capita 130. Bueno, beste variablek erabilita datuak antzekoak izaten dire. Claro, honek zer ondorioak atera behar dira honetatik, argi eta garbi. Egia da, gure lankosteak handiagoak direla, baina ez direla handiegiak. Gure lankosteak baina bataz bestekoak, baina 120 handiagoak dira, lelo horrek, alare, ez du zentzu handirik, ez bada kokatzen kontestu ekonomiko bakoitzean. Gure lankosteak zentzu honetan handiagoak dira izan behar dutelako. Eta lehen esan dugun moduan, eta gero zehaztuko dugunez, kaltegarria izango litzakelako gure ekonomiarentzat lankosteak bajuagoak, bajuegiak izan ezkero. Bueno, ohiko ergalkeri ekonomikoa, apur bat errepikatu lehen esan duguna, esan? Lankosteak handiak izatea, beti izaten da ekonomiarako kaltegarria, eta lankosteak murriztea, beti izaten da garapen ekonomikorako onuragarria. Askotan edo gehienetan alderantzi izan, soldata altuek bultzatzen dituzte enpresariak inbertsioa, prestakuntza eta ekipamendu teknologikoa sustatzera. Hemen gertatu dana, harreman sindikaletan, sindikatuen eta enpresarien arteko gatazka horri, gure ustez beste faktore batzuk egon daitezke, baina ziurazki oinarri objektibo hau neurri handi batean horren atzian dago. Zein zentzuan, argi dago, desproporzio ikaragarria daukagula, gure egoera produktibo eta gure egoera instituzionalaren artean. Egoera horretan, tentazio ikaragarria da enpresarientzat aprobetxatzea sarreren aldetik egoera produktibo horrek albideratzen duena, eta kosteen aldetik alden neurrian beste esparru instituzional batera jo, errasteko lankosteak bajuagoak izateko. Eta ziurazki horti sortu da azken hamarkadetan, hemen ditugun funtsesko gatazka, beste faktore batzuk dagoz jakina, baina ziurazki horrek azaltzen daun modu objektiboan hemen gertatu dana, eta neurri handi baten bebai, zergatik gure sindikatuak gogorragoak dira, eta gogorragoak izan da, zergatik jendeak onartu dugu estrategia horiek. Eta zergatik estrategia horiek neurri handi baten arrakastatsuak izan dira. Bueno. Zifra konkretuak ez ditugu emango, baina badakizue numeroen aldetik behintzat eta ordezkaritza sozialen aldetik euskal sindikatuek duten potentziala, gauza ezaguna da oro argi izatean. Potentzial horrekin gure ustez, gai dira gure sindikatuak jauzi kualitatibo bat emateko. Gure jauzi kualitatibo gizartean eta ekonomian duten indarrean. Neurri batean aipatutako kontzeptuen arabera. Oraingo patronalak eta klase politikak amore eman dutelako neurri handik batean. Amore eman dutelako garapen ekonomikorako estrategiai. Lan harremanetan sindikatuen kokapen berri bat aztertzeko aukera ematen duzko. Euskal sindikatuen potentziala hori ez dut aipatu, baina komentatzeko kontzeptu batzuk, ez? Ezagunak direna, ez? Gaitasun aldarrikatzailea, beste sindikatuekin konparatuta, seriotasuna, ez dut aipatuko zergatik, edo zertan igertzen dan seriotasun hori, baina gauza nabaria da, antolatzeko gaitasuna eta gizarte eta herri konpromisoa beste eragileen aurrean konparatuta. Guk
guk uste dugu lan harremanetan sindikatuek duten kokapena berraztertzeko aukera daukagula, hain zuzen ekonomian gertatzen ari denagatik, eta batez beste eragileek entzat aukera igual estrategiko bat izan daiteke, orain arte izan ez daben protagonismo bat izateko. Eta protagonismo hori, garapen ekonomikoaren aurreko protagonismo hori, lehen esan dago azpimarratuz, ez da suposatzen kokapen ahulago bat. Badakigu, etengabe, komunikabidetatik, enpresarien aldetik, politikoen aldetik, etengabeko mezuak direla, sindikatu responsableagoak izan behar dire. Eta responsableagoak suposatzen da, reivindikazioak murriztea. Eta onartzea, beste motako reivindikazioak lan kosten aldetik. Ez goia sorti. Esatzen ari gara sindikatuak aukera historiko badaukie garapen ekonomikoaren beste modaten kokatzeko, baina alderantziz, garapen ekonomikoan estrategia defensibo batetik, estrategia erasokor batera igaroz. Zentzu horretan, guk uste dugu sindikatuak, gai euskal sindikatuak, gai dira zeregin sozial batetik, gure gozue, zeregin sozioekonomiko batera igarotzeko. Soziala dena eta ekonomikoa dena ezin direlako eta ez direlako banandu behar. Eta hau funtsezkoa da, konzeptu horrek asko laguntzen da, gizartea zatitzeko eta nolabait sindikatuen rola nolabait gizartean bertan murrizteko. Jarduera ekonomiko, jarduera soziala da berez, jarduera kolektiboa dalako, denon artian egiten dugun gauza bat. Eta hori errepikatuko dugu azalpenean. Ekonomia ez da bakarrik enpresek egiten daben gauza bat. Ekonomia egiten dabe enpresen, egiten dabe erakunde publikoek, egiten dabe hezkuntza zentroak, egiten dabe ikerkuntza zentroak, denon artian, azkenian egiten dugun gauza bat da ekonomia. Eta baita ere, enpresak, ez da enpresariek egiten duten gauza bat. Enpresariek rol badauki enpresan, baina enpresariek dute rol bat, sindikatuak eta langileek duten beste bat, eta bar, eta bar. Zentzu horretan, ikusita beste eragileen jarrera pasiboa, aukera, eta gabizitz egiten maila teorikoan edo estrategikoan nahi zure, aukera bat dago sindikatuek nahi bat dute, orain arte izan ez duten liderko bat hartzeko. Nola da kontua. Lehenago ikuspegia kontutan hartu behar da. Sindikatu baten erantzukizuna bere aldarrikapenak moderatzeko duen gaitasunaren arabera neurtu behar da, neurtu ohi da, barkatu. Gure ustez, gutxiegizko, esan dugunez, gutxiegizko aldarrikapenak, gehiegizko aldarrikapenak bezain txarrak dira garapen ekonomikorako. Konzeptu horiek kontutan hartzea oso importante da, eta ez alde batetik sindikatuak beraiek konzeptu horiek barneratzea eta baita ere gizarteratzea. Enpresak tenkatu behar dituzte, tenkatu behar dituzte sindikatuen gure ustez. Enpresariek jakin behar dute, haien iribaziak mantendu ahal izateko, prestakuntzan, teknologian, inbertitu behar dela. Etengabe eta modu intensiboan. Hori dalako gure enpresa gehienek behar dutena, eta Euskal Herriak behar duena momentu honetan, eta gero eta urgentzia handia horrekin. Enpresariak ez badute sindikatuen presio hori sentitzen, lan kosten kontentzioan edo murrizpenean pilatuko dituzte irabaziak. Oraingo egoeran, benetako suizidio estrategikoa izan daiteke horrelako zerbait Euskal Herriarentzat gure ustez. Ikus daigun, alde batetik, zer gertatu da azken urte hauetan. Industriaren gainbera. Ez horren beste Nafarroan, baina, erkidego autonomoan ikusten dugu, industria produkzio indesea 25% jaitsi dela. Orduan, urte konkretu baten edo hilabete konkretu batzuetan aipatzen dira zifra positibo batzuk, esan ez, 1% gora, 0,5 gora, baina azkenian urte guzti hauetan hauzera gertatu dena. Industria produkzioarekin gertatu dena hauzera. Bestaretik, eta gerora begira, daukogunarekin, gure teknologia maila oso eskasa da. Beste herrialdekin konparatuta, edo herrialde periferikoekin batez be, Espainiarekin konparatuta, egitura industrial indartsu bat dakogu, handia, baina teknologikoki oso agula. Ez dakit zifrak ondo ikusten diren, baina, gutxi gora bera,
teknologia maila handia duten enpresen balio-erantziaren arabera. Ehuneko 4, suposatzen dabe, eta maila ertaina handia ehuneko 26, maila ertaina txikia ehuneko 40, txikia ehuneko 14, eta eta oinarri teknologikorik gabekoak ehuneko 15 inguru. Egoera horren aurrean, argi dago, gerora begira oso momentu kritikoak ikusten ari gara mendebalde osoan, gora osoen munduan, eta kontestu horretan Euskal Herriaren zatbe bai momentu kritikoak datuz. Eta egoera kritiko horretan industriak berrio arazoak izango ditu, arazo horiek gainituko diren ala ez gure maila teknologikoan arabera, ze hori da daukogun arazorik funtsezkoena. Eta zer egiten ari gara horren aurrean? Gure erakile instituzionalak 3 gobernu izan ditugu, krisialdian, eta 3 gobernuen jarrera antzekoa izan da. Eta gertatu da gutxi grabera hemen ikusten duzuena. Horiz marrastuta, igeigen, ikerkuntza eta garapenean egin diren inbertsioak barne produktu gordinaren arabera, igotzen ari zirela, krisia aigatu arte, estabilizatu eta jaisten hasi direbe, azken momentuan. Jaitsi momentu horretan, justo kontrakoa egin beharko litzakela. Eta kontutan hartzen badugu, eskualde aurreratuekin konparatuta oso maila bajuan gagozalako. Eta bitartean, konparazio oso interesgarri bat, Txinarekin, zer gertatzen ari da. Txina, goruntza, gainditu baitu. Txinak gainditu baitu. Pentsatzen badugu, Txinaren garapen ekonomikoa zein dan, eta ondino 100 milioi lagun dagozala Txinan, gozea pasatzen ez, baina pobrezia larrian, egiten daben, teknologian egiten daben esfortzuan gure baino handiago da. Horrek ez dago esaten momentu konkreto baten zein dan zure maila teknologikoa, zure berrikuntza handedi zure maila, baina esaten dago gerokoa zenolako izan da. Gure reakzioa ikusi dugunez, ez da pasibo izatea, igual izango litzake oso interpretazio suabe bat, beste referente bat. Mendiko zue, Eusko Jaurlaritzaren inbertsioak igeigen gastuan, urdinez, aurrikusita zegona, zientzian, teknologia eta berrikuntza planan 2015-erako ez direla bete, eta orain, urrengo planean zeintzuk aurrikusten dire. Murrizketak egin behar dire, defizita dela eta, ematen doa, importatzen dan bakarra dela defizit kontenitzea, gure arazoa ez dago arlo publiko, gure arazoa arlo pribatuan dago, eta industrian konkretuki. Baina, inolako ambizioik gabe ja planteatzen ari dira 2020-erako gastuen gutxi gora mantentzea. Orduan, lehengo ambizioak ekipamentu teknologikoaren aldetik gerota hobe egoteko, neurri honde batean ahaztuta dagoz. Naiz eta noizbenka beste gauza bat esan, naiz eta telebistan etengabe hitz egin teknologiari buruz, eta bar, baina gero praktikan rekursoak bideratzeko orduan ikusten dugu zer gertatzen ari da. Gu beti kokatzen dugu gai horiek kontestu honetan. Europa, gero eta gehiago, produktiboki, politikoki ondino ez, baina hori gero etorri leike, banatzen ari da herrialde zentralak eta herrialde periferikoen artean. Eta batez be, sakonean maila teknologikoen arabera. Banatzen ari da batez be, erdian beste zeozer agertzen ari delako. Eta zeozer hori dira herrialde emergenteak. Gero eta indarra handiagoarekin. Hor zer gertatzean, herrialde zentralek ikusten dabe aukera daukiela herrialde emergentekin konvergentzian neurri bantea saltzeko, modu produktiboki osagarriak izan daitezkelako, badaukielako diferentzial teknologiko importante bat, eta ikusten dabe gero buruan gai diferentzial teknologiko hori mantentzeko. Nola? Inbertsio intensiboak egiten batez bet teknologia dututa dago prestakuntzarekin, eta herrialde zentraletatik ez da ikusten herrialde periferiko gai izango direnak erronka horregi aurre egiteko. Eta hemen zalantza da Euskal Herriarekin zer gertatzen da. Industria egituraren aldetik eta erdian gagoz, baina
ez badugu aldatzen politika publikoak eta gizartearen mobilizazioa goitik bera, gero eta horrizko handiago ditugu herrialde periferikoekin batera, herrialde emergenteen azpian geratzeko, eta horrek dakar guztiekin. Gure kasuan larriago dalako. Beste herrialde batek, aldao bere futuroa, bere etorkizuna definitu zerbitzuen arabera, turismoen arabera, nekazaritzaren arabera, guk ezin dugu. Guk ezin dugu. Industriari esker bizi gara. Eta industriaren maila teknologikoarekin zer gertatzen den ikusita, eta panorama horren aurrean, industriak porrot egiten badau, zer gertatzen den herri honekin. Ziurazki besteekin gertatu leike, baina gauza askoz txarragoak. Zaintzu horretan, pensatzen badugu, hemen etengabe kritikatzen dugu Espainian jarritzen diren estrategia ekonomikoa. Baina igual ondo pensatzen badugu, igual eurek egiten ari darena, kritikagarri izango dala ez, baina igual da guk egiten ari garena baino logikoa. Behintzat, estrategia bat dukie. Eta nik zalantzetan jartzen duen, benetan herri honetan estrategia bat dagoen. Espainian hartzen diren erabakiak, batzuk kopiatzen ditugu, beste batzuk kritikatzen ditugu eta ez ditugu kopiatzen, baina ez daukogu diagnostiko propio bat, ez daukogu estrategia propio bat, ez dugu neurriak hartzen gure benetako erronkei aurre egiteko. Eta horren ondorioa, printzipioz, gauzak ez badira hori goitik bera aldatzen urrengo urtetan, horren ondorioa hori izaten ari da. Apurbak kokatzeko mehatzu hori. Horretu zuen, lehen egindako grafikoaren antzeko bat, baina ez konparatuz Txina eta erkidego autonomoa, ezik da Txina eta Europar Batasuna. Eta zer gertatu, Europar Batasunarekin antzeko zer gertatzen da. Txina gainditu duela ja Europar Batasuna ikerkuntzan egiten dani esfortzua. Zergatik? Lehenago, Europar Batasuna guretzat tradizionalki referentzia mitiko bat izan dela, gero eta txarrago dagoela. Lehenago, gero eta handiago dela, herrialde aberatzak eta beste batzuk ez horren aberatzak daude barruan, oso esparru handia da, eskualde industrial aurreratuak konparatzen baditugu, inbertitzen dabe, ikerkuntzan eta teknologian gu baino, igual 2 aldiz gehiago, 3 aldiz gehiago, baina esparru handiak hartuta, hor dagoz eskualde batzuk industrialak direla, beste batzuk zerbitzuetan oinarritzen direnak, edo nekatzaritzan, eta baina oroar, konparatzen badugu zer gertatzen ari da Europa, Europaren referentzia ezin da matematikoki konparatu Euskal Herrian zaintzu horretan. Euskal Herrian konparatu behar da herrialde eskualde industrialekin. Konparazio hori zentzu okizeko. Baina ikusteko ibilbidea hau oso diresgarria da. Zer gertatzen ari da Europarekin eta zer gertatzen ari da herrialde emergentekin. Eta mehatxu hori zein punturaino datorren eta dator oso bizkor. Kontestu horretan, berriz esan da, ikusita beste eragile duten pasibidadea, pasibitatea, negligentzia, utxikeria, nahi dozuen moduan, guk uste Euskal Sindikatuek duten kokapenagatik benetako aukera estrategiko bat daukie, beste rol, beste liderko bat hartzeko. Garapen ekonomikoaren liderko hori, neurri bateko liderko hori hartzeak, esaten ari gara, ez dakar estrategiak ahultzea, hori oso importantea da, gauzak ez nahazteko, edo ez izatea horren aldarrikatzaileak. Alderantziz, aldarrikatzaileagoak izatea dakar. Beste kontzeptu berriak sartuz aldarrikapenetan. Enpresa jardura tenkatzea eskatzen du, esan dugun moduan, eta ez bakarrik soldatak eta lan baldintzak, baita ere, prestakuntzan, teknologia eta inbertsio produktiboan. Balizko estrategiak horren aurrean. Argi dago, lehenago kontutan hartu behar dugula lan harremanen testu ingurua, araupenaren aldetik, enpresarien jarreraren aldetik, besteki sindikatuen estrategiak. Horretaz ez dugu gauza haundirik izango, batez be, urrengo izlariak izango dabelako. Gure helburuak estrategikoa edo teorikoa da. Baina baita ere egon daitezke estrategia kulturalak, politikoak edo sindikalak bai.
lan harremanen gaurko testuinguruaren inguruan, aipatu ditugu kontzeptu biek, ez? Araupena, hartu behar da kontutan, enpresarien kokapena, beste sindikatuen estrategiak, modu nabarian baldintzatzen ditu sindikatuen aukerak, eta klar, sindikatuek gero eta aukera gutxiago ukitzeko, aukera gutxiago soldatak eta lan baldintza negozatzeko, eta baita enpresarekin gertatzen da, eta beste kontzeptu guztiak bai, ez? Azterketa propioa behar du lan harremanen oraingo kontestua, eta aurkezpen honetatik kanpo usten dugu esan dugunagatik. Bueno, hortik kanpo, badagoz beste gai batzuk landu behar direla apurka-apurka edo ikuspegi estrategiko batean nahi dozuen moduan. Estrategia kultural bat behar da, hori oso importantea da. Euskal sindikatuek lehenago ekonomian duten zeregina ezaguna eta onartua izateko. Sindikatuen borrokaren ondorio ekonomikoak onartuak izateko bai. Helburu sozialak eta helburu ekonomikoen arteko banakitari aurre egiteko. Ekonomia enpresarien eskuetan ez usteko. Ekonomia eta gizarteak kontzeptuai bere ganatzea klabea da epe luzean. Ekonomia ez da bakarrik enpresarien zeregina, eta enpresa bera, lehen esan dugun moduan, ez da bakarrik, eta ekonomia bera ez da bakarrik enpresaren zeregina. Politika publikoak. Bueno, politika publikoak teorian eragina duten alde batetik informazioa banatzeko orduan. Claro, estrategia horietan sartu balizateko lehenengo pausua da informazio izatea, eta askotan hori berez da arazo bat, edo Euskal Herri mailan egin daitezken negoziazioetan edo sektore mailakoetan edo enpresa mailakoetan informaziorik ez badago oso zaila da inbertsioan, estrategietan, prestakuntzan eta sartzea. Informazioa beharrezkoa da. Eta arlo publikotik neurri batzuk arda egitezke ziurazki kultura berri hori sustatzeko enpresarien aldetik. Araupena, pizgarri batzuk ezarri, kultura berri hori martxan jartzeko, praktika egokien zabalkundea, edo sindikatuetako kuadroen prestakuntzan inbertitu. Iardura, konpromiso berri horietan sartzeko, batzuk gutxi gora ja ondo moldatzen dire, beste batzuk formazio berezi bat behar dute, horretan inbertitzea oso importante izan daiteke. Enpresen barri informazioen aldetik, komentatu ditugu zein konzeptuak diren, zerga pizgarriak, importatik izan daitezke, gai honetan, eta praktika egokien zabalkundia ez dugu errepikatuko. Estrategia sindikalaren aldetik, mentalizazioa, barruko eta kanporako mentalizazioa. Komplejoa gainditu, hori oso importantea da. Soziala dena eta ekonomikoa dena, baina ezinak direna. Hemen, esan dugu, behin eta berriz konzeptu batzu gizartean oso sustraituta dago, eta, arazoa da, sindikatuetan bebai. Sindikatuetan askotan oso barneratuta dago, gurea soziala da, ez dakigu oso ondo ekonomiaren txat gurea ona den edo txarra dan, baina hori ez da gure problema. Eta konzeptu horiek banatzen soziala dena eta ekonomikoa dena, sindikatuetan bebai barneratuta dago, eta konzeptu horiei aurre egitea oso importantea dela. Bebai, aipatu duguna, sindikatuak neurri bateko lidergo sozioekonomiko hori hartzeko duten potentzialaz, ohartu eta konsensiatu, garapen ekonomikoaren arloan bebai. Kontestu berriaz baliatu, kontestu berri horrek oztopo batzuk sortzen ditu, baina baita ere igual aukera batzuk. Askoz enpresa konkreto baten azten bat da negoziatzen, errazagoa da manejatzea enpresa konkreto horri buruzko inbertsioak, formazioa, teknologia buruzko datuak hori sektore mailan beste konzeptu orokorragoak edo manejatu behar dira. Eta eraso dialektikora egara. Sindikatuak igual azken urteotan ohituratuta dagoz beti ala defensiba egoten, eta igual arlo horretan alatak erasora pasatu behar da. Azken hausnarketa, ez dugu uste esageratzea denik, esaten badugu amildegiaren ertzean dagoela euskal ekonomia. Inbertsiorik ez, aurrerapen teknologikorik ez, reforma estrukturalik ez, ekonomiaren aldetik, klase politika nora ezean, finantza sisteman jakin barik nora goiaz, sakoniko berpizkunde baten beharrean gaude gure ustez, berpizkunde horretarako garrantzitsuena dena izan badute euskal sindikatuak. Enpresen errealitatea ezagutzen dute,
antolatzeko gaitasuna dute, seriotasuna eta konpromiso etikoa dute, interes orokorrak gizartea eta herriarekiko konpromisoa izan badute, falta zaiena, gure duzue, kuadroen prestakuntza, testu inguru egokia joak sustatu, eta hori dena bideratzeko estrategiak, ziun asko. Bueno, lan harremanen gaurko testu ingurua, hori besteek aipatuko dabe, ziurazki ez da errezena, lan harremanak eta garapen ekonomikoa lotzeko aukerak sortu eta indartu behar dira, enpresetan, sektoretan, erkidego autonoman eta Euskal Herria mailan ere, oraingo lan harremanen zirrikituak aprobetxatuz, eta lan harremanen testinguru berri baterako oinarriak jarriz, alden neurrian. Eta hala ere peluzera, Euskal Sindikatuen jarrera eta konsientzia da funtsezkoena gure ustez. Abian puntu horretan oinarrituta, enpresetan edo beste mailetan, sor daitezken aukerak erabiltzeko gai izango gara, eta aukera berriak eta kontestu berriak sortzeko gai. Eskerrik asko.